Naiz irratian, bigarren kafea. Ordeazpikoa, gazta, tomatea, tipula, arrautza... Zein igo, erosketa zerrenda egiten? Ez, sandwich bat prestatzeko beharrezkoak direnak antolatzen. Ze, Julen, gaur azaroak 3, adi momentu historiko ni entzuleok. Bai, musika kenduko dut. Entzuleok, zuzenean, goizeko 10 eta 9 minuturako 3 segundu falta direnean hemen naiz irratian esan diezazuek egu. Gaur sandwicharen mundu eguna dela. Koño. Baizu, eta kontatuko gu gainera Platero honen historia bitxi xamarra dela. 18. mendekoa dela, zehazki Jon Montagu sandwicheko 2. kondea jaio zen egunekoa. Gizon hau karta partien zalea omen zen, baina baita sukalde onaren zalea ere. Beraz, kartak zikintzeko okela biogixiarretan biltzen zuen. Gaur egun ezagutzen dugun Platera sortuz. Jon Montagu bere garaian gizon garrantzitsua izan zen arren, gaur egun bere izena jaten zuen ogitartekoagatik gogoratzen dugu. Pentsa, euskaltzaindiak sandwich hitza onartzen du, eta hitza erabiltzeko adibide bezala honako esaldia jarri dute. Afaria, gazta sandwicha eta banana erdibana. Ze afari tristea. Zango nuke, kantu hau bezain tristea. You ever give up. Tira, momentu, irrati momentu do momentu radiofoniko historikonen ostean, Perry Gripen sandwich abestia entzun dugu, esan dizuegu sandwicharen mundu eguna dela gaur, goran hasi dugu goiza, mazonen agerraldi politiko sendoaren giroan, eta goran jarraitzen dugu entzuleok, ze, bai, zalantzari gabe gaurko egunak badu sandwicharen nortasun hori gurean erabate txertatuta. Gauza serioekin jarraituko dugu. Bai, begira, esan duzu goitik hasi dugula, baina tristetik ere bazuela, horreipatu dugun afari horrek, eta begira, egun tristea bala hitzeko, bideitxo bat proposatu behar nizuen, beti gasi eta igotzen joan, goraino. Gora bihotzak? Eta bera galtzak. Bueno, aldapan gora, sanai nuenik, Gizakion arteko lotura ere zala natura, aldapan gora, pausori. Azteko, teilatu gainera igoko gara. 1971ko azaroaren 3 Fiddler on the Roof, biolin jolea teilatuan filma estreinatu zen. Norman Jewison, Kanadar zinema zuzendariaren musikal film bat da. 1974ko Broadwayko Fiddler on the Roof musikalean oinarrituta dago, eta hauera berean Xolem Aleichem idazlearen Tevie esnesaritzaia pertsonaiaren kontakizunean oinarrituta zegoen. Bertan, Chaim Topol, Norma Crane, Leonard Frey, Molly Payton eta Paul Mann aktoreak agertzen dira. Filmak 3 Oscar irabazi zituen, jatorrizko soinu banda onenaren Oscar saria, argazki egintza onenaren Oscar saria eta soinu onenaren Oscar saria. 3 Urrezko Globo ere irabazi zituen, film honetako If I Were a Rich Man aberatsa banintzake abestia mundu osoan ezagun egin zen. Big tall house with the rooms by the dozen, right in the middle of the town. A fine tin roof with the real wooden floors below. There would be one long staircase just going up, and one even longer coming down, and one more leading nowhere. Irago ondo, baina hala ere, gorago joanaiko nukenik. Teilatutik gora, 2850 metrotara joaten bagara, akaso mendiko gaitza jota, ospitalera joan beharko dugu, baina mereziko du. 1850 metrotara zer dago, Ekuadorreko hiriburua adibidez Quito, eta gaurko egunez, 1820 urtean, Ekuadorrek
independentzia lortu zuen gutxi gora bera. Guayakilen akaskapenak akulaturik, kabildo ireki bat bildu eta Kuenkako independentzia zer izango zen zin egiteko plan bat prestatu zuten koentzaneoek. Ondoren gertaera historiko garrantzitsua erabakigarria izan zen 1822 maiatzaren 24erako eta Ekuador independiente baten eraketarako. Eta 2000-tik 8.000 metrotara joaten bagara, mendiko botak hartuta Maldangora, gaurko egunez jaio zen Jose Urbieta Takolo, euskal mendizale eta alpinista, Everest mendire egindako 1980ko euskal herritar espedizioan parte hartu zuena. Begira, Alberto Iñurrategiri arte mendizale ere gaurko egunez jaio zen Euskal Herriko mendizale ospetsuenetarikoa. Mundu osoan ezaguna Felix Iñurrategi anaiarekin batera 12.000ko igo zituen, harik eta 2000 urtean Felix hiltzen arte. Mendigo izaletasunean jarraitu ala ez pentsatzen ibili ondoren munduko 14 tontor garaienak osatu zituen 2002an, baina gehiago jakin nahi baduzue, komiki bat gomendatzen dizuet. Iñurrategi anaiak mendiari bihotz emanak. Nono jukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira. Hala ere, Julen, gorantz baten hasi gara, eta badakit non amaitu nahi duzun. Ikusi dute efemerietan, bai. Goian, oso goian, gaurko egunez inauguratu zutela nazioarteko espazio estazioa. Ondo inigo alaxe da, bai, nazioarteko espazio estazioa, ingelesez International Space Station, edo ISS, bost espazio agentziaren proiektua da. Estatu Batuetako NASA, Errusiako RKA, Japoniako JAXA, Kanadako CSA, eta Europako ESA agentziena alegia. Nazioarteko espazio estazioa lurraren inguruan dabil orbitan, lurretik 360 kilometroko garaieran, eta 82 minututik behin lurrari itzuli bat ematen dio. 2000ko azaroaren 3tik, hau da, lehenengo tripulazioa sartu zenetik, beti izan du tripulazioaren bat barruan. NASAren arabera, 26 herrialdetako 280 pertsonek bisitatu dute estazioa. 7 daude oraintxe bertanan, Estatu Batuak, Errusia eta Japonia ordezkatzen. Orion, zure mapa galaktikoan, dena prestau agurra zalantza, eta egian, nabeak piztu dira. Baina espazioaz ari garela ezin aipatu gabe utzi. 1957ko azaroaren 3an, hau da, gaurko egunez, Laika zakurra espaziora iritsi zen lehen izaki biziduna bilakatu zen. Sobietar Batasunak jaurtitako Sputnik 2 satelitean bidaiatu zuen. Atmosfera gainditzean bizirik irauteko baldintzarik ote zegoen frogatzeko jaurti zuten, tamalez ordu batzuen buruan hiltzen gainberotze baten ondorioz. Laika kalezakurra zen eta mundu mailako simbolo bilakatu zen. Ia bete lehenago, 1957ko urriaren 4an, sobietarrek espaziora igorritako Sputnik satelitearekin, gizakiak sekula bidalitako lehen satelite artifizialarekin, aurre hartu zieten Estatu Batuarrei espaziorako norgiagokan, eta Laikarekin hori berretxe egin zuten. 1961ko Gagarinen hegaldiarekin borobilduko zuten norgehiagoka. Para el lanzamiento interestelar estamos preparados. Houston, tenemos un problema, no vemos la luna. Nadie nos la enseña. Es verdad que el tiempo pasa mucho más lento aquí. Faltan años luz para volver a verte. Mandar una señal cuando salga de esta órbita mental. Para empezar voy a soñar.
Tira, ezin gara espazioa baino gorago joan, beraz lur hartzeko unea iritsi zaigu, eta lurrera, oso lurrera jetxiko gara. Ostiraletik igandera Miarritzen egingo den Lurramaren 20. ekitaldia hitz egingo dugu Amaia Iribarrenekin. Puri-purian tartean ere izango dugu noski pelikulak, telesaiak eta dokumentalak gomendatzeko aukera. Eneko Iturbe espaziora begira jarri komentzeigu eta ni presnago apuntea gartzeko. Mexiko aldera ere joango gara, bertan bizi den Iñaki Lasaiturak hain bereziak diren egun hauek nola bizi izan dituen kontatuko digu eta. 2 ordu eskasean hau dena, Egingo dugu nolabait entzuleok azaroak 3 ditu gaur, eta astelena da, gora bihotzak bagaude prest zuekin bigarren kafea hartzeko. Ongietorri guztioi, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri ez egizarandi egunon. Eta laizter gurean izango da Eneko Iturbe Otamendi, eta hemen izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1060 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, azaroak 3, gu dagoeneko 4, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, Eneko Iturbe, segundo bat, Eneko Iturbe egunon. Egunon. Entzuleok, bagoaz martxa hartzen, gure maite duten tartearekin segituan. Goizeko 10:20 eta kantu batekin abiatuko dugu noski gaurkoa ere, eta ni gogoarekin geratu naiz laika kantua behar bezala entzuteko. Beraz, honekin abiatuko dugu gaurkoa entzuleok. 9, ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Listos para el lanzamiento interestelar, estamos preparados. Houston, tenemos un problema, no vemos la luna, nadie nos la enseña. Es verdad que el tiempo pasa mucho más lento aquí, faltan años luz para volver a verte, mandar una señal cuando salga de esta órbita mental. Entzuleok, maite duten tartearekin zinegin bezala abiatuko dugu gaurkoa, eta Julen Goikoetxea Orbegozori eskatuko dugu, bere maite duta. Nik lehenkoan lagun batek komentatu zuen zerbaiti helduko diot. Esan zuen eta esan begira, nik ere arrazoi eman barrizu horretan. Esan zuen, badukalako goa, ja lehendabiziko otzaldia iristeko. Egun pare batean esaten zuen, nik gustora nago, eguraldi guzkitzu, argi hauekin, baina egun pare batean otzalditxo bat, badakizu horretak esaten zuen, nonbait, etxean eta inguruan eta oraindik ere, moskito eta bitxo mordo bat, eta etxean ere esaten zuen ondakinak izaten dituen inguruan eta sortzen zaizkiola, eta udara garaian hori izatea, esaten zuen, hori beroarekin eta normala da, baina ja udagarai honetan eta esaten zuen, akaso bitxoiek, moskitotxoiek izango dute bere funtzioa eta denetik egin beharko dute, eta ni beraien kontra ez daukala ezer, baina esaten zuen hori,
jada behin otzalditxo bat egiten badu, egun pare baten, izoz pare bat egiten baditu, desagertzen direla hoiek guztiak, eta badaukalako goa, udara bitartean behintzat, beraietaz libratzeko. Izotza aipatu duzuzuk, ni hemen aurrikuspena begira atzen ari nintzen, eta asteontako minimoa ostiralean izango da, 8 gradukoa da. Uste dut itxaron imarko duela. Bai, animo, mendik. Ez du negu usainik, orain udazkenean gaude, baina ez du negu usainik bintzat aurrikuspenak hori, bai, asteazkenetik larun batera euria izango dugu protagonista. Hotza egin behar du. Baina, Nire lagun bateke esatezun, hotza nahi zuela, ja. Hotza, eta berak esaten zuen, bera honen gustora dagoela, eguraldi argi eta goxo hauekin, gero honek ekarriko du. Alakoren batean, iaz ere, aurtengo udan ere uztaileko azken 10 egunetan eguraldi negargarria izan genuen, honek buelta ekarriko du, baina berak hori esaten zuen, oraindik geratzen diren bitxoiek eta erabat akabatzeko, egun pare bateko hotzalditxo bat, izotz kolpetxo bat, estimatuko lukeela berak. Nik aldiz euria nahiago, baina tira. Nebako izan berea. Bai, bingo zerrakak betetzez eskiun. Bai. Eneko, zine zure maite duta? Nire maite duta da, gaur kafea doainik izango dudala. Klasera joaten izenean. Asunto da, gure klasekideak eta lagunak denak oso futbolzaleak dira eta askotan futbolaz komentatzen. Futbolak komentatzen egoten dira. Eta gehiengoa errealzaleak dira, baina bat dago errealzalea dana eta errealeko jokalari bat gorroto duena. Esaten duena, nik jokalari honekin ezin dut, txarra da, ez dakize, eta orduan, gainontzeko klasekidek esan ziren. Jokalari hori zeinen kontatuko diguzu, klaro. Brais Mendez. Eta orduan gainentzekoek esan zioten, derbian berak gola sartze baldin badu, gainentzeko klasekideoi kafe batera gonbidatuko gaituzuzta, eta berak esan zuen ados zegoela, bazekiela ez zuela golik sartuko. Eta, gola sartu zuen. Miraria. Eta gor, kafea doainik. Baina tabernako izango da ez, edo makinakoa. Ez dakit. Hori ez zuen zehaztu. Ez da txarregia deustoko makina, badira txarragoak. Nik han klaseak ematerakoan bigarren kafea hartzen dute. Pentsa ez arden, eneko ikasle izan dute aurreko kurtsoan. Eta 11 aldiz eskaini nien kafea, ez diaten onartu. Eta apustura bat egin barko zuzuk ere. Bai. Baina kontuan ari nintzen hartzen, goizeko 8 10 gutxiagotan eta egoten zirela orako liskarak eta baten bat atetikeko ere bazan klasean, ez da? Bai, bazegoen bat, baina, berdin du. Diot gaur saltxe izango duzuelako. Kontua da kafea doainik hartzea. Batek edo besteak ordintzen badu eneko, kafea doainik baldin bada? Oida, ni nola naizen futbolzalea, nei berdin zait. Nei kafea doainik baldin bakat. Ni horrekin nahi guztu. Begira ze ondo. Teknologia. Ez fidatu. Koiori. Zer. Zure maite dut, kontatuko diguzu. Bai, baina normalitzen dezaken. Dos bai. Nere maite duta. Atzo Abadiñon izan nintzen, Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoen lehenengo itzulian. Komplikatua da, Lehenengo fasea, bigarren fasea, itzuli bat, gero beste itzuli bat, nik gero galdu egiten naiz, baina atzo antxe izan nintzen, Abadiñoko probalekoan, esan bezala, Bizkaiko bertsolari txapelketaren arira. Eta antxe aritu zen, nire laguna den, Aitor Etxebarriazarraga Gabiola, eta ez aritu soilik, baizik eta ondo aritu, eta gainera irabazi egin zuen, eta orduan poix-poixik nago, oraindik aje emozionalarekin, eta aitortu behar dizuet, oso urduri pasanituela hango orduak, ez egitzen bat ordu izan ziren, baina han egon ginen denbora tarte horretan, ez egit lasai arnas hartzeko aukera izan nuen, ez da deskantxuan ere. Oso urduri egon nintzen, baina oso gustura eta oso pozik nago Aitorrengatik, izugarrizko lana egin zuen, oso bertso ederrak utzi zizkigun, oparitu zizkigun, eta orduan, oso pozik nago, baina baita pozik beste bertsolarengatik, ze oso ondo aitu zien Txaber Altube, Gorka Pagona Gabarra, Unai Mendiburu, Maite Sarasola, eta Enare Muniategi. Beraz, zorionak guztiei, eta badakiz ez gertatu zen, ze gai atera zen, esango dute, bigarren kafeko entzulek, goiuri zastuna zaren, bai.
Lubreko lapurreta ateratzen Bizkaiko bertsolari txapelketan. Gero esaten didazue, jakaia alde batera uzteko eta ari naizela matraka ematen, baina joaten naizen leku guztietan topatzen dut, aitzakiaren bat, Lubreko lapurretaz hitz egiteko eta igande honetan bertso saioan santzieten, saio politia izan zen, gai jartzaileak aipatu zuen, lapurrak zarete eta Lubreko lapurreta ikusi ostean, pentsatu duzue zuek ere horrelakoren bat egin nahi duzuela, eta Guggenheimen lapurtzeko ideia otu zaizu eta eman zuen askorako gai horrek eta bida, maite dut txapelketa sasoia, maite dut bertsolaritza, maite dut igande arratsalde batean eguna ilun zegoenean, antxe sartu behin ere egon ez naizen leku batean, ze Abadinoko probalekua ez nuen ezagutzen. Eta han egon lagunekin eta bertsolaritzarekin gozat, eta sekulako plana iruditzen zait, beraz, hori nire maite duta. Tira, hementxe gure txatari begirare jarriko gara, goizak 10:29 minutu dituen honetan Nekane Alzelaik esan digu egunon, astelenon denoi ze goxoa sandwich on bat. Egia esaten hasita leheno txiste egin dugu, baina nik oraintxe hola plantxatik pasatako sandwich bat, oinarrizko bat, Urdaiazpiko York eta gazta duen horitako bat, plantxatik pasata. Jango nik oraintxe gustora, Horrek bikini izena du, edo bikiniak arrautza dauka. Agian, nik esango nuke bikiniak agian arrautza daukala, ez da? Ez daukat bat ere argi, Sandwich basic bat, hola gozatzeko. Euskal Wikipedian begiratu dut. Bikinia da Yorkeko Urdaiazpiko eta gazta dituen moldeko ogia osatutako ogitartekoa. Hori da, basic bat, beraz. Bai, nik eraintxe gustora jango nuke, eta egia esan uste dut, gozea daukadala, daramadalako lau egun, janda edan, baina janda aurrera eta atzera, bisita asko izan ditut azken egunetan, nire taleki izan dago, eta lagun den Juanjo Falcon Toledotik bisitan izan dugu, lehenguan aipatu genuen hemen, Tadeo Urkola musikari, DJ, eta Lantzaroten bizi den Euskal Herritarra ere, hemen dira bilela, mexikar lagun bat izan dute bisitan egun hauetan, Karli, batzuk uste dute hemen, bai Goiurik eta bai Julenek ezagutzeko aukera izan dute, eta tira, nire maite duta, pixkaten norbaiten bisita jasotzen duzunean, zure bizimoduarekin egin behar duzun egokitzapen horri eskeniko diot, nola baita esateko. Ze norbait datorrenean, zure bizitzan, hor ja, kuadratu egin behar dira gauzak, pertsonari mexikarra balin bada, kuadratura hori are komplikatuagoa da. Badagoelako, euren kulturan, denboraren kudeaketa ezberdin bat. Eta bai, geratu zara 12 ez dakiz ere ingo duzula, baina pertsona horrek 12etan egoteko asmorik ez dauka. Eta parrandan luzatu balin bada, esnatuko da esatzen den. Garrantzitsua esan duzun hori, ez dauka. Ez berandutu egin zaio, ez dauka asmorik. Ez dauka, horrela da, baina benetan diote, eta hau ez da kritika bat, hau da zerbait kulturala eta beraien buruan kokatzea zaila egiten dena, eta niri zaila egin zaite, pixat ez taliatu dugu horren inguruan, nire lagunak esaterako nahizuelako bazkari bat antolatu atzo inguruko hainbat jenderekin, baina gero etzen esnatzen bazkari hori kudeatu eta prestatzeko, eta zen, baino, beti da pixat horrela ez. Bueno, nik urte asko ez, bidaia asko, hilabete asko pasa ditute Mexikon, eta dagoeneko ezagutzen dut ez, beraien idiosinkrasia eta beraien hori kudeatzeko modua, baina eta guztiz ere, pixka bate batzutan kosta egiten zaite hori guztia kudeatzea, eta beraz, egun hauek izan dira, pixkat kudeak eta komunikazio eta lanketa prozesu bat, eta, esango nuke maite dudala, nola baite,
ondatik bizirik atera al izate hori. Bai, goze naiz, jan dugulako, baino, hola, biharamunik ezpalego bezala, Haze asteburua. Gorkak dio egunon, aupa, egunon, kariños dio dita Brokosek. Gorkak, nire maite duta da azken aldin opari asko jasotzen ari naizela. Mikrofono bat, beste argazki kamera bat. Epa. Eta esan nion eman zidan pertsonari, bota behar dut, eta barkatu, pertsona horrek esan zizun bote egin bertzuela Gorka, eta zuk, baizea, nik erabiliko dut. Argazki ikastora bukatu detenez, gora nire bi pasioak, kultura, musika eta argazkilaritza. Hori irudira, Gorka? Kultura, musika eta argazkilaritza, etziazu nahaztu, nik astelena da eta asteleeneko nago, baina hemen trampak egiten ari zera, hori irudira. Eta bi argazki kamara dituzu, 3 pasio, eta 11 lagun, ez da gauza txarra. Julen, dantza txarto. Bai, onartu behar dut, baina bi gauza egiten ari nintzen. Dantza eta zurekin itzein eta bi gauza aldi beren egiteko, ez dut balio. Goiuri eta Inigo, hobe. Bai. Gaur Ala. ondo, entrenatuta. Iñaki Lasa, espaldiko enamorado. Bai. Modioz, joan da Iñaki Mexikora, Bai, egia da. Bai, Mexikora eskondu dela, Bai. aldaretik ez da pasa, uste dut ezkontza bere horretan ez dela egon. Ui, ez dakit, Baina uste dut gure hizkuntzak lausotasun eta egokitzapen hori behar duela, eta modioagatik beste hiri batera eta are gehiago beste herrialde batera baldin bazoaz, Mexikora eskondu zarela esatea uste dute erabate zuzena dela. Bai, Jessica ezagutu zuen eta ara joan zen. Jessicak Instagramen jarraitu nahuela? Gaur? Begira, pentsatuko zuen. Bigarren kafean jarri dira gurekin harremanetan Dia de los Muertos delakoarekin eta ni ere jarriko naiz Inigorekin harremanetan. Oso goza politia gertatu izan Jessicarekin, ze joan nintzen jotzera Mexikora, postal kolekzionistak proiektuarekin, baina bakarka, eta Mexiko iriko Euskaletxean jo nuen kontzertua, eta Iñaki Lasak bere bikote zenari abisatu zion, Iñaki Euskal Herrian zegoen, baina Jessica Mexikon. Eta ana gertu zen, eta nik mundu guztian nuen ezagutzen, baina orokorrean horrelako kontzertu batera joaten den jendea bada zure lagunen lagun, edo horrelako zerbait, Euskaletxeko giroko norbait, baina bazegoen neska bat bazirudina Mexikarra eta etzegoena inorrekin. Ui, zeinote da, talako batean geratu zen horra begira, eta kaixo, Jessica naiz Iñakiren, ala! Eta orduan txe ezagutu nuen, eta gerora ja Iñaki aruntza joan zen, así que, apolita hau ere. Eneko egunon, Diegorkak, Julen, saiozu egunon, Egunon, bai. Julen, Durangoko dantza hori ondo inbeharrek. Julenek normalen, txukun xamariten dik, Egorka, gaur, beak esan dik, lanak pilatu intzaizkiola, baina normalen ondo haitzen dek. Izaro, atera do, Gabon kanta berri bat, bai? Ez, atera du bideotxo bat existitzen kanta batekin. Hori da, Izarok egin du, pixka bat, Maria Karaik egiten duena azaroan esaten dute, Maria Karai bizi dela izoztuta, eta soilik Gabon giroan bateratzen dutela Ozkaiutik, kantatzeko All I Want for Christmas is You, pixka bat Izarorekin antzekoa gertatu da, berak azken kontzertu egin ostean, iragarri zuen ez, etenalditxo bat hartuko zuela, eta etenaldi horretan, Ozkaiutik atera dute Izaro, kantatzeko olentzero. Koltzari koltza kantari ala, Memphis iriko neoiak enegan dira. Adio ama, adio loturin duen guzia. Horrelaxe, hotza ez den nahi Diegorkak, larun batean ona egin behar du Bilbon, eta mesedez horrela nahi nuke. Gora zure laguna, ez dakitzen, pentsatzen dut nire lagun mexikarra zari garela, Goiuri influencer, sandu hemen Gorkak. Influencerra naiz? Egiz egin duzun influencer izateko? Ez dakit, nahiko nuke nik influencer baten soldata, egia esan. Lubreren gaia... lortu duzulako... Hainbesteko matrakaren ondoren, Euskal Kulturareko zoko guztiak, hartu ditu nire Lubreko joera honek. Hementxe idatzi dugu oroitzek, dokumentu bat helarazi nahi digula, kontatu digulako, osasun goiz teknikariak lau eguneko greban daudela, oroitz idatzi dizugu, guk txatetik barrena, baina badazpade esan ere esaten dizugu, eta beste entzulei ere bai, edozein gai gurekin elkarbanatu nahi baduzue, bigarren kafea, abildua, gmail.com elbidera helarazi, eta guk mimoz eta maitasunez, helduko diogu, edo bintzat sehatuko gara hori egiten. Eneko Iturbe, agurtuko zaitu du, gerora berriz ere gurekin izango zara, hori da. Eta guk aurrera goaz entzuleok, hain zuzen ere, lurramaren inguruan aritu behar dugulako, urrengo minutuetan. Goizeko 10:27, segundu bat barru, oraintxe, bagoaz zuzenean, naiz irratian.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Txuri bat bezala aizen meneko 20 urteko ibilbideak ematen duen esperientziarekin eta pausarekin, baina aldi berean aurrera begira jarrita. Horrela dator Lurramaren 20. ekitaldia. Ostiraletik igandera bitartean Miarritzko irati aretoan laborantza herrikoiaren besta ospatuko da. Bihar ere laborari lemapean egingo da urtengo ekitaldia eta ohi bezala bete-beteko egitaragoa izango da. Laborantzaren egoera ezagutzeko aukera izango da alde batetik, laborariekin zuzeneko harremanak izanez, gai ezberdinen inguruko ezagutza zabaltzeko aukera ere izango da eskainiko diren hitzaldi eta tailerren bidez. Eta noski, aisialdirako tarte ere izango da. Ikuskizun, kontzertu eta nola ez, eskaintza gastronomiko oparo bategin eta guk, Lurramaren 20. ekitaldi honen xietasunak ondo ezagutzeko asmoarekin, Amaia Iribarren gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Amaia? Egunon! Zer moduz gara? Untxa, prestatzen ari. Hori da, ez da, pentsatzen dut, ostiralean hasiko den ekitaldi horretarako, aspalditik hariko zaretela lanean, eta jada azken xietasunak zehazten hariko zaretela. Bai, hori da, urte bateko lana da, eta orain muntaketa eta astea dugu, dena prestizaiteko ostiraleko. 20. ekitaldia Amaia aipatu dugu, 20 ekitaldi asko dira, jada ondo egonkortutako hitzordu bada Lurramarena, oraindik ere 20. ekitaldi izanagatik, Lurramaren atarian gauden honetan, Lurramaren astean gauden honetan, urduritasuna sentitzen da? Bai, pixka bat, baina 20. edizioa berezia izango da eta sorpresa inditzekin, baina pres gira. Konta iguzu, zergaitik izango da berezia 20. ekitaldi hau? Deia lehenik pixka bat esplikatzeko Lurramaren helburua zer zen. Lurrama sortua izan zen laborantza ganbarak zuen sortu, elkarteak. Eta hemen Ipar Euskal Herrian, ohartzen ginen kostaldean hiriak zirela eta junt etxalde guti, eta aldiz barnek aldean laborariak eta etxaldeak zirela, eta bien arteko lotura egiteko parada edo gogoa zuen Lurramak, eta 3 egunez, orduan pixka bat bien arteko zulo hori betetzeko asmoarekin da Lurrama, eta hiriko jendeari ere gure bizia, laborarien bizia eta gure produktuak aurkezteko parada da. Eta, bai. Esan. Eta urten beraz 20. edizioa da, 2026an zen lehen edizioa, eta beraz 20. edizioa da, beti 25.000 jende etortzen dira, eta aurten errikomitatua Euskal Herria dugu eta gaia biak ere laborari. Amaia, esan duzu, nolabait ere helburua bazela, barnealdetik edo etxaldeak zeuden lekuetatik, irira gerturatzea, laborantza irira gerturatzea, esango zenuke harreman hori edo konexio hori lortu dela? Erdizka, janezake, alere laborariak saltzen dugu, gure produktuak saltzen gira saltzen kostaldean, baina pertsona hainitzek, hemen iparaldean badugu hainitz jende kanpotik etorria dena, eta pertsona hainitzek oino ez dute bortxaz ezagutzen ze laborantza mota baden hemen Euskal Herrian. Eta guk zinez defenditzen duguna da kanpoko hazkuntza, kalitatezko produktuak eta laborantza herrikoia. Aipatu duzu, Amaia, zuen helburua ero badela, nolabait ere laborarien produktu horiek hirian saltzea. Laborantza ereduaren inguruan jardun gindezke, baina hemen garbi dagoena da, garbi daukazuena da, Lurramak hasieratik garbi izan duena, eredu zehaz bat, eredu jakin bat, eredu jasangarri baten aldeko apustu egiten dela. Bai, hori da. Helburua da zinez, hiru etxalde tipi eta 3 laborari egi batean, ez eta etxalde handi bat eta bat bakarrik,
nahi dugu ere laborariak duinki bizi ditezen, eta laborariek dute ere pixka bat zaintzen ingurumena edo majazten, kanpoko hazkuntzari esker ingurumena, eta hori guztia da pixka bat esplikatu nahi ere Lujama denboran. Zein da gaur egungo 2025 urte honetako argazkia Ipar Euskal Herrian laborantzari dagokionean, Amaia? Nola ganezake, alere askiuna dela, gero eta gazte gehiago instalatzen da, beraz laborantza etxek badute segida, baina behar da egunero lan egin, alere hainiz jende egetretara joanen da, beraz betiko lokan da, geroa ez da segurtatua ere. Eta zentzu horretan, aurtengo leloa aipatu dugu, bihar ere laborari izango dela, esaten ari zarenaren bidetik doa hori, esan nahi dute, bihar ere izango baldin badira laborariak, gaur egun hori ere landu behar dela, eta aipatu duzuna, belaunaldi aldaketa, belaunaldi errelebo horretan ere, jarri behar dela fokua. Bai, hori da. Beste arloetan bezala, gazteak badirelarik dinamika eta geroa segurtatzeko beharrezkoak dira gazteak, eta nahi dugu ere pixka bat gogoa sortu, behar bada laborari seme alaba ez dire nahi ere, esplikatu zer den gure lana, zer nola pasatzen den. Zentzu horretan, Amaia, ez dakit, erakundeen ikuspuntutik, administrazioaren aldetik, badago gazteak laborantzara bideratzeko, ez dakit, pizgarririk, formazio aukerarik eskaintzen zaie, nolako errealitatea dago, Ipar Euskal Herrian? Bai, laborantzan txartzeko hainitz formakuntza existitzen da, erakundeak ere diru laguntzak emaiten dituzte instalatzeko, baina, behar da ino lan egin, hemen egoaldean bezala pentsatzen dut, baina lujari buruz eta luja eskuratzeko gazte eta ez bada etxalde bateko auja, biziki zaila da. Eta zentzu horretan, gazteek esaten duzuna ez, formatzeko aukera badute, eta leku guztietan eta horrelako lanbideetan gertatzen dena, Amaia, ordu asko eskaini behar zaizkion lanbidea dira, hemen ere bokazioa garrantzi handigoa duen zerbait izango da, noski? Bai, segur da, hainitz lan egun biziki lodiak direla eta biziki hainitz lan egin behar dela, baina alere, gaur egun behar bada gauzak pixka bat aldatu dira, ez dakit gure generazioak ere galde egiten du, kanpoan beste gauza batzu egiteak, eta beraz hor aurkeztuko ditugu ze baliabide baden pixka bat bokazioa bada, baina alere denbora hartzeko eta beste gauzak egiteko parada bada ere. Ipar Euskal Herriko ereduaz ari gara, hegoaldean ere somatzen dira, badirela lehen sektorearekin, laborantzan, abeltzaintzan ari direne gazteak. Zentzu horretan, Amaia, aurtengo eskualde gonbidatua nolabait ere Euskal Herria bere osotasunean hartu duzue, sormarkak erdigunean jarriz eta bidasoaren bi aldeak ere nolabait ere erdigunean jarriz, nondik nora dator, aurtengo eskualde gonbidatu Euskal Herria bere osotasunean izateko ideia hori? Bai, beste edizio gehienetan Frantziako euskaldeak ziren, lotua baita tokiko sindikatuari, eta 2021 batean Nafartarrak etorri ziren deia, eta urten 20. edizioa pixka bat, guretzat gauza importantea baitzen, egin nuen Euskal Herria argitan eman, eta pixka bat mugak hautsiz, eta guk ere gure artean elkar ezagutzeko eta bakotsaren egalitatea ezagutzeko parada izanen baita. Urtean zehar, Amaia, bestelakoan harremanak mantentzen dituzue, esan nahi dut hor aipatzen duzu, bidasoaren bi aldeetan, hegoaldeko eta Ipar Euskal Herriko laborari eta arlo honetan ari zaretenek elkarrekin harremanak mantentzen duzue? Badira EH kolektiboa Euskal Herri mailan ari direnak, etxalde ere, badira hola zonbait elkarte eta mugaz gaindiko lana egiten dutenak deia.
Laster sartuko gara pixka bat, aurtengo lurramak esan duguna, ostiraletik igandera bitartean Miarritzeko irati aretoan garatuko den lurramaren inguruko egitarauaren inguruan, baina hor badituzu, nolabait ere bi figura urtero omen aldi edo aitortza moduko bat egiten diozunak, Gazama eta Gazaita figura horiek dira. Amaia, konta iguzu lehen da bizi, zer diren Gazama eta Gazaita? Bai, urte gutxi zola bada Gazaita edo Gazama bat, eta pertsona hori usaian da pertsona aski ezagun bat, izan zientzialari bat, soziologo edo politologo bat, politikari bat, barkatu, eta urtean, eta beraz, hitzartze bat egiten du usu pertsona horrek, eta urtean, justukin egin dituen bi laborari hartu, bi laborari gazte, eta pixka bat behitz etortzeko ere gure egoetara, eta beraz, bi laborari horiek izanen dira Elena Ager, beraz Elena Ager ez da laborari familia batetatik heldu, ez da laborala. 10 urtez baratzegintza biologikoan langile izan da, eta hor 2021 batetik goiti Baigorrin instalatua da, eta jateko sagarrak ekoizten ditu. Iparraldean lehena da. Eta gure Gazaita, Iñaki Intxausti Gipuzkoa da, segura zerain aldean ari dena, eta dola 10 urte instalatua da beranaiarekin, eta behi fruitu eta baratzea egiten du, salmenta zuzenean, eta biologikoan da, biolug elkarteko kidea. Elenaren kasua aipatu diguzu, Amaia aipatu duzu nolabait ere ez datorrela laborari familia batetik, gaur egun laborantzara dedikatzen edo laborantzan diharduten gehientsuenen profila zer da? Familiati datorkie edo gero eta gehiago dira aurrekari familiarrik gabe laborantzara dedikatzen direnak? Oraindik laborari familietako seme-alabak dira lere gehien instalatzen, baina kanpotik etortzen direnak 120 dira. Beraz, gero eta toki gehien hartzen dute, gero eta gehiago jende motibatzen da, eta horieri ere ajera ona egin behar da, motibatua baitira, eta gero eta jende gehiago bada ez dena laborantza mundutik etorria. Pixkanaka egitarauan sartzen hasita, Amaia, hitzaldi asko izango dira, mahai inguruak, tailerrak, bestelako ekitaldiak ere bai. Aipatu dugu urtero lurramak izaten duela lelo bat, aurtengoa bihar ere laborari izango dela. Ez dakit, antolatzen diren hitzaldi, tailer eta horrelako jarduerak zer izaten dira? Urteroko lemaren inguruan edo gaitegian hitzagoa izaten da? Alere, urteroko lemaren inguruan izanen dira hitzaldiak, eta hor beste bizpairu gai ere aipatuko ditugu pixka bat Euskal Herriaren bi errealitateak ulertzeko gisan. Eta zentzu horretan, askotan aipatzen da, erakunden aldetik lehen aipatzen aritu gara, formaziorako aukera badela, erakunde laborariekin nola jokatzen duten ikusteko ere, horrelako espazio balio dezakete oso modu anitzean lantzen delako laborantzaren alor guztiak lantzen direlako, erakundeetatik, arduradun politikoen aldetik, zer nolako tratua jasotzen duzue, laborariok? Lujamara lere etortzen dira, erakundetako pertsonako, jaurten ostegunean izanen da debate bat justuki instituzioetako pertsonekin, eta ajera ona egiten digute, eta gu gure eskaerak ere pasarazten ditugu Lujama denboran. Pentsatzen dut, Amaia, hitzaldiak formato bat izan daitekeela, bestelako tailerrak ere bai, publiko alik eta zabalenaren gana iristeko mota ezberdinetako jarduerak antolatzea ere garrantzitsua izango da, ezta pentsatzen dut, nolabait ere jendea erakartzeko, hitzaldia bakarrik egonda kaso komatxoen artean naiz eta gaiak interesgarria izan bate pentsa dezakela apur bat, ez dakit astuna edo egin litekela eta zentzu horretan bestelako ekitaldiak ere, beste formato bateko ekitaldiak ere antolatzen dituzue. Bai, zinez Lujaman hainiz gauza pasatzen dira, gure webgunean ikusten alduzue, baina pixkat esplikatzeko nola den, irati aretoan da Miarritzen, beraz animaleko areto bat da, eta hor badira hainbat gune, aurrentzat badira animazioa hainitz, kanpoko eta barneko xoko bat baita, landare gune bat bada ere, eta naziei buruzko animazioak badira gaztaina, sagarra, garagardoa,
Gero bada beste tokiko ekoizpenen, etxe ekoizpenen merkatua bada, eta hor aurten beraz 7 probintzietako laborariak izanen dira, denak kalitatezko desmartxa batetan engaiatuak direnak, eta aurten ere merkatu hortan, hemen AOP deitzen da eta DOP uste dut gazteleraz, sohmarka horiei buruzko piskat main berezi bat izanen da, eta Idia Zabal, Ejonkari, eta hemengo Kintoa, Irulegi eta horiek presente izanen dira. Gero bada ere animalean erakusketa bat, tokiko ahazak izanen dira, eta hor egunero tailer desberdinak badira, beraz erakusteko pixka bat gure bizian nola den, hor ahuntzen deiztea izanen da, ardi hile moztea, artzain txakukan erakusteko parada ere. Gero biztan dena hitzaldiak, eta jateko toki desberdina initz izanen da, dena tokiko ekoizpenekin egina, beraz, xutik jateko talo, hamburgues eta historio, gero tokiko garagardoak eta arnoak, eta bazkariak izanen da, bazkari eta afariak. Hori esateran indoan, horrela festarako aukera jartzen zaigunean, Euskaldunok normalean, janedanerako joera ere izaten dugu, eta errazagoa izaten da, jende erakartzea janedanerako eskaintza zabala jarritakoan, eta zuk esan duzuna, guztia bertako produktuarekin hori ere pentsatzen dut, jendea erakartzeko tresna egokia dela. Bai, biztan dena, eta erakusteko ere zinez bizitzen aldela, eta gure pestak ere tokiko produktuekin egiten alditugula. Eta gero animazioak ere badira, kontzertu, txaranga, dantza ikusgarri, egun biziki beteak dira. Zentzu horretan, Amaia, bihar ere laborari lema horri berriz ere helduta, ez dakit, Lurramara inguruko ikastetxeetako ikasleak eta hurbiltzen ote diren, jada gazteetatik saiatzen ote zareten, ez? Gaztetxoei ere, erakustea, nolakoa den laborarien bizitza, akaso gaztetxoietako maten familietan ere izango dira laboraria, baina ez dakit aurrekin, ikasleekin lanketa berezirik egiten ote duzuen. Bai, ostiralean aurren eguna da, eta inguruko eta askilguneko eskola, ikastola eta hainitz etortzen dira ikustera pixka bat nola pasatzen den Lujaman. Badira filmak, lanketa berezi bat egina da ere laborantza lizeoko ikasleekin. Aurten testu batzu idatzi dituzte, imaginatuz 2050an zer nolako laborantza izanen zen. Eta bai, entzatzen gira zinez adin guztietako jendea onkitzen. Eta bukatze aldera, Amaia, esan dugu, 20. ekitaldia, aurtengoa Lurramak, pentsatzen dut orain aurtengoa egitera zentratuta egongo zaretela, aurrera begira, ze helburu, ze erronka ditu, Iparralde Euskal Herriko laborantzak? Guk nahi ginuke, alere instalazio tasa dizikiona barin bada ere Iparraldean, laborarien, 50 urte gorako laborarietan, eguneko 50ak ez du segidarik bere etxaldean, beraz, nahi ginuke alere zinez, gero eta laborari gehiago izaitea, eta laborantza, kalitatezko laborantza segidezan. Hori esan da, berriz ere gogoratuko dugu, azaroaren 7, 8 eta 9 Miarrizko Irati aretoan, Lurramaren 20. ekitaldia ospatuko dela, lurrama.org webgunean ekitaldiari buruzko informazio guztia, egitaraua, bertan izango diren ekintza guztien inguruko xehetasunak, eta bukatzeko, Amaia, garbi utzi behar dugu, edonorrentzat ateak irekita daudela, hau ez dela bakarrik laborantzan diardutenentzat, baizik eta laborantzaren inguruko interesa duen orok ateak zabali dituela. Bai, biztan dena, gure helburua da zinez gizarteko edonor gindadin, eta deneri idekia da denentzat bada zer egin eta zer ikusi. Amaia Iribarren, eskerrik asko, gaurkoan 2. kafera hurbiltzeagatik, pentsatzen dut, egun lanpetuak izango direla, baina zuek ere aldu zuen neurrian, disfrutatu Lurramarekin. Esker, jaio! Aio!
Amaia Iribarren agurtu berri dugu, Lurramarako gonbidapen hori ere luzatu gure entzulei, eta Olai Entziarteren bildotxa kantuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, entzuleok segituan, azken ordukoari ere helduko diogu estudio zentraletan Garazi Castaño lankidea prest izango dugu eta. Izaterik ezan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021 otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan 611 411 868. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleok segundu gutxi eguerdiko 11:00 izateko eta bagoaz esan da bezala estudio zentraletara, Garazi Castaño egunon. Badiru diztugula Garazi Castaño entzuten, saiatuko gara behar bezala hau berreskuratzen, orain Garazi? Ez dugu Garazi entzuten, saiatuko gara egoera hau lehenbailen konpontzen entzuleok eta zuengana joko dugu segituan, azken orduko hori guztia bilduta. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia.
Orain bai badirudi entzun dezakegula. Garazi Castaño, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara. Garazi, egunon. Egunon bai, eta oraingoan bai kultura albisteari zabalduko diogu tartea segidan, azken orduko hauek aipatzeko. Angel Ertxundi omenduko baitute, Irun literatura sarien 56. edizioan. Garezi Kamio, Carlos Linas Asoro, Mario Marin eta Marina Casado izango dira sarituak, baina esan bezala, azaroren 22ko ekitaldi horretan, Angel Ertxundiri ere eman nahiko diote eta eskiniko diote, aitortza hori. Horrez gain esango dugu, Garazi Kamiori, Moebiosen ertzak Euskarazko Leberriagatik eman diotela saria, Carlos Linas Asorori Euskarazko poesiaren atalean bazterru utzien lanagatik, Mario Marini gaztelianezko Zemeika Eleberriagatik, eta Marina Casadori gaztelianezko poesian Un mar que nadie mira lanagatik. Horiek kulturarloan eta nazioartean aipatuko dugu palestinar baten tortura irudiak zabaldu zituen fiskaloia atxilotu egin duela Israelgo poliziak, ostiralean bere dimisioa aurkeztera behartu zuten eta igandetik zeraman desagertuta. Polizia israeldarrak goizalde honetan atxilotu du Yifat Tomer Jerusalmi, ostiralean bere dimisioa eman eta igandean desagertu egin zen Israel Katz defentsa ministroaren mehatxuak tarteko suizidioaren zurrumurrua ere bazebilen bertatik eta fiskaloiak gogorakarriko dugu pasaden udaran DRMko kartzelan palestinar batek jasotako tortura eta abusuak ikusten ziren bideo bat zabaldu zuen eta filtrazio hori leporatuta atxilotu dute astelen honetan, hala azaldu du poliziak ohar labur baten bitartez. Badirudi bigarren atxilotu bat ere badagoela, Matam Shalom koronela, ejertzituko fiskal oi nagusia, Tomer Jerusalemnikin batera, epaiaren aurretik pasatzea espero da, ikusiko dugu gaurko gunean den, hala ez. Bestelakoetan, aipatuko dizuegu, lasai direla errepideak une honetan, beraz, hori etxekazken ordukoak. Eskerrik asko Garazi Castaño eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe, naiz irratian eta bagoaz aurrera gozo gainera. Gero arte. Hain gozo ezkoaz, baina bagoaz ez pentsa. Amets baten artetik alau. Entzuleok, berriro gertatu zaizkigu gauza xelebre xamarrak, eta da, sandwicharen nazioarteko egunean, sandwich bero-bero batzuk, iritsi berri zaizkigula. Broma izango da. Hau da, entzuten ari garen abestiak dio, amets baten erdian, ez? Gure bai, amets baten erdian, sandwich, bida inigo, barre egin duzu, sandwicharen nazioarteko eguna aipatzea erabaki dugulako gaur irratsaioaren hasieran, baino begira eskerrak aipatu dugun, ze orain, sandwicha daukagu, ai ama! A ber, opari hauek gero, ez dakit, zerbait pentsatu behar dugu, ez, gure eskertza erakusteko, gure eskerrona erakusteko. Bueno, lehenik eta behin, nekane altzelai, mila esker, sandwichak ikartzagatik, erotuta zaude. Eta ze guapa zauden. Arizonako biserarekin. Bai? Azka gustatu zego, zure outfita. Jantza, Julen, jantza. Ni hau bete hortz nago. Bani hau bete sandwich, no. Bueno, nik itxaron egin dugu pixka bat beroa dago. Horrelako gauzak, irratiare magia hau da azkenean, ez? Zerbait aipatzen duzu eta... Begira, bazegoen, elkarrizketa batean One Direction taldeko kide batek aipatzen zuen konturatu zela, bera, benetan ospetsua zela, esan zuelako behin, esnatu zela, eta ez dakit, bera gaztea zela eta Twitterren edo zer gauza jartzen zuela. Eta egun hortan jarri zuela, ze txarra den esnatu eta etxean esnerik ez duzunean gozaltzeko. Eta behi bat ekarri zioten. Baina hori jarri zuela... Eta banketa txiki bat gizteko. Barkatuko Juri. Hori pentsatuz, graziosoa zela edo jendeak ere ulertuko zuela bere min hori, baina ez zuela espero. Zer gertatu zen? Da zer gertatu zen? Handik 2 minutura bere zale bat agertu zela bere etxeko atarian esnearekin.
eta etxeko atarian utzi ziola, eta orduan konturatu zela bea benetan, Famatua zela. famatu, egia da oso famatuak garela, ze hau, asteko jendeak badakin nun bizi nahi zen, eta nik zerbait idatzi eta 2 minutura hori ekarri dit. Eta elkarrizketatzaileak James Corden aurkezla zen, eta James Cordenek esan zion, hau erabili egunero, ez? Hau da, esnatu eta idatzi, ez dago zer okerra horik, esnatu eta konturatzea baino, bizikletarik ez duzula. Eta bizikleta bat ekartzen dizuten, edo, ze txarra den esnatu eta konturatzea, sandwichik ez duzula gozaltzeko, eta sandwichak agertuko zaizkizu etxan, hori gertatu zaigu. Zesan nahi dut honekin, One Directionen ospearen pare gaudela? Bai. Gainetik, nola parean. Gainetik. Momentu honetan, nik esango nuke gainetik, ze One Direction ez dago. Egia da, ez da existitzen jada. Vale, beraz, Beatlesen ordezkoak izan ziren One Direction, ospeari dagokionez, eta One Directionen Zu Yoko Ono sentitzen zara pixkat. ordezkoak gara gu. Ni Yoko Ono ez nahi zinei sentidu, baina badakizu Yoko Ono nere kuadriako bat jarraitzen duela Twitterren? Ara. Beti pentsatu izan dugu, nahi gabe konfundituta beste izen baten bila zebiela, baina Yoko Onok nere kuadriako bat jarraitzen du Twitterren. Flipatzen nahu, Ni bizitza eman dit sandwich honek. Oso hona da, gainera arrautza dauka. Nik esango nuke gainera, momentuan egindakoak direla. Bai, etxean egin berri daudela. Beroak daude. Bai. Hau da, irratiare kale parean egitearen magia. Lehengo baten etorri zen Tolosako Aldezarreko dendari bat esan zigon, ikusten dut hor daukazuen landare hori Julenen atzean dagoena. Pixkat, makalduta dagoela eta opari bat ekarri dizuet eta landare bat ekarri zigun. Hor daukagu, pertxeroaren erdian, ubikatu dut eta ni oso arro nagon ere... Ez da baino gobeto zeinduko duzu, ez da? Landareak diseinatzeko joerarekin. Horrek uste dut bizirauteko baldintzak ez dituela hain sensible. Ez du zer behar. Ez da gitu. Kaktus bat erilko genuke. Hil genuen kaktus bat, Julen. Ara? June Romateti... Ze labanka da tonuan geratu zaio. Hil genuen kaktus bat. Ez da gitzer esan nahi du, no? June Romateti bargureneko paritu zigula kaktus bat eta hil egintzela. Hori esan nahi du. Literalki. Zertzen beltza? Juneko paritutuko izateko. Kalabera txiki atzuki. Hil egin genuen kaktus bat, Juri. Hartzen diazu, ez uste gorpegia. Hil egin zen. Ez genuen hil. Barkatu kaktus horrek gure zaintza behar zuen eta ezkenion eman. Beraz, ardura badaukagu, kaktus horren ez biziraute horretan. Bale, bai, hoixe. Lehen esan dut One Directionen pare gaudela, ez. Gaude, Mazonen pare, eta Isabel Díaz Ayusoren pare. Izen bat eriotza dauzkagu gure... Dimisioak orkesteko momentu iritsi zaigu. Vale. Dimisioa. Fijatme zer. Amazonen dimisioa. Bueno. Izan da, lotxagabea. Urteak dara matza, lotxagabea izan. Zeak, Jesus, Matutek idatzi du. Miserablea izan zen, eta miserable gisa, esan du agur. Miserable, beti miserable. Lako zerbait txokatu du. Zein goxoa dago, ez da? Agian ez da oso bateragarria sandwicha jate eta irratsaio bat egitea. Viaje arramantziok. Suposatzen dugu goxoa dago, la behintzat. Viaje arramantziok. Nik Imanolekin elkarbanatuko dut puri-purian atalean. Hori pentsatu dut. Oso ondo. Gizara joan daukagu, gero eta plakogo dago, eta... Segin erekin sartzen, baina bai, oso goxoa dago. Bueno, baina jarraitu beharko dugu irratxea. Bai, baina momentu honen ostean, goaz, eneko Iturbe kontatu behar digu. Kontatu horretzigu bitxikeria batzuk. Bai. Nik aipatut mendia eta espazioa. Bai, ikusiet, sarreran hasizatela goitik beraino, eta espazio baino, eta esan dut, nik kontatuko izkiek gauza batzuk, agian etzek izkitenak eta interesgarriak izan daitezkenak. Eta lehenik eta bain, esango dut, hasiko gara, lurretik espazioraino, bale? Gero ez eta urrutiago juten. Eta SpaceXen Falcon batean joango gara? Enekoren aurpegia izan da. Alerta friki, barkatu. Julen, ez dut hitz bakar bat ere ulertu. Hori izan da aurpegia. Segi zurean eneko ondo. Guazen, eneko guazen. Nondik neurtzen dugunaren arabera, Everest ez da munduko mendirik altuena. Ez. Mauna Kea sumendia da, hau Hawain dago,
mendizuri esan nahi du hawaiieraz, eta 10.000 Zeizen ona, sumendi batentzako, ez? Maunakea. Bai. Jarrik asko. Sandwicharen efektua. 10.203 metro neurtzen ditu, baina nola urazpian azten den mendia, 4.213 metro ditu, gainazaletik. Urazpian gehiago dago, gainazalea bainago. Hori da. Eta, oroar, maunakea, leku ezin hobea omen da, astronomiarako ze, gailurra atmosferan 140 baino gorago dagoenez, urteko 300 egun baino gehiago, oskarbi dago, eta orduan, astronomiarako erabiltzen da, tontor hau gehien bat. Aha. Gaur egun itzalita dago, sumendia orduan, Komeni, bestela. Bai, bezala zeltxo. Orain hitz egingo dugu, inoiz eskalatu ez den mendirik altuenari buruz. Hau da, Kankar Punzum, eta hau Butanen eta Txinan kokatua dago, munduko 40. mendirik altuena da, 7.570 metrorekin. Eta, asunto da, hau ezin da eskalatu erlijio arrazoien gatikan. Ze Butango gobernuak debekatu egin zuen 1994an 6.000 metrotik gorako mendiak igotzea, eta 2003an mendiak igotzea debekatu zuen. Ze ematen duenez, tontorrak, menditontorrak dira jainkoak eta espiritu, pakean utzi behar diren espirituak bizi diren tokiak, behien bizilekoa. Eta ordura arte, inork mendi hau igo ez zuenez, oraindik inork ez du igo, eta denbora batez behintzat, legeak jarraitzen duen bitartean, ez du inork igoko. Sedentarismoa sustatzen, Butango gobernua. Ez, egia da, Butanen oso zorrotzak direla, adibidez turismoarekin, eta urtean, zuk ezin duzula joan, ala nola Butanera, eta mugak dauzkatela, eta zorrotzak direla, bidaiatzen duen pertsona bakoitzak ez dakitzen bat diru utzi behar duen geroan herrialdean, eta horrela turismoa oso mugatuta daukate, eta arrazoi espiritualak izango dira baina ziur naiz baita ere hori erabaki zutenean buruan bazutela, orain Everesten turistifikazioarekin gertatzen ari dena, hori saiestea. Bagian. Evereste, esan duzu, espiritualtasunean oinarritzen direla, baina kopuru zehaz bat, diru kopuru handi bat utzi behar turismoa egitera joaten zaren, ez da? Ez, mendiena... Oso turismo espirituala, no. Ez zia, zaulerto. Mendiena esan dueneko arrazoi espiritual batengatik dela, ez dut esan nik turismoarena arrazoi espiritualengatik denik. Turismoarena da, turismoarengatik, hau da, ez dutelako nahi Donostian gertatzen ari dena adibidez. Ondo ego, Juri. Normala da. Butan beti defendatuko dut, ze nire txikitako ametsa zen, Butanera joatea. Banuelako nik jolas bat ordenagaiurako, Pantera Arroxarena, eta agertzen ziren umetxo asko. Ume horiek bizi ziren, bizi ez, udalekuetara joaten ziren, eta umea zen bakoitza herrialde batekoa. Eta ordan zuk jolasean deskubritzen zenuen herrialdeari buruzko informazio gehiago bat zen. Eskoziako ume bat zegoen, eta orduan Eskoziako ohitura zaharrak eta horrela agertzen ziren, eta Butaneko ume bat zegoen. Eta orduan abesti bat agertzen zen, Butanera joatea, zoriontsu izatea dela, ez dakiz zer, eta orduan ni geratu nintzen txikitan, ze beste herrialdak gehiago ezagutzen dituen, ez? Bazegoen ume frantses bat, bazegoen ume txinatar bat, baina Butan ez nuen ezagutzen, Pantera Arroxaren jolas autopatu nuen arte, eta orduan, ordutik txikitan, esaten Butanera joan behar dut. Orain garestiegi Butanera joatea, baina egunen batean joango naiz. Gertu dira Butanen aldekoak? Butaneroak. Ondo. Irraio Baiekanoko zaleak dira, ez da? Baita ere, oso ondo. Orain espazioa eta mendiak lotzen dituen une batera iritsiko gera. Ze espazioera bidaiatu eta Everestera igo den pertsona bat dago, biak egin dituena. Eta hau da, NASAko astronauta bat, Scott Paradzinski. Baina, bera, igo da, edo, satelite baterik bota dute uzturrenik. Everesteko puntara. Ez. Bera, igo da. Horrek meriturik eluke. Baterez. Baina, bera, igo da. Hau astronauta bada, eta, 2009ko maiatzaren 20an igotzen Everestera, iritsi zen gailurrera, eta han, utzi zuen, Apollo 11ak
Bayergaitik jaso zuen harri txiki bat, Everest tontorrean utzi zuen. Eta han dago. Igual Everesteko ekosistema guztiz zanpatuko du eta hankaz gora jarriko du. Horrela esan da politia dirudi, baina gero egia da esaten dutela... Sonatzen du Pirinotako ibonetan bainatzen den jende horrek bezala, ez diote azalean edozein eguzkitako krema eramate horrek, bertako ekosistemetan ikaragarrezko eragin izan dezakela, eta Hori da, bai. Edo arrokatxoekin zutabeak egitea bezala, bai. Eraz, ikusten baituzue, bota. Askotan mendietan egoten dira bideak markatzeko. Baina askotan jendeak egiten ditu eta ez bideak markatzeko, besterik gabe, eta horrek azoratu egiten du ekosistema, ze barrokak hartzen dituzu, eta orduan arrokak zuen lur sail hori geratzen da ahulago, ze orain arte arrokak ez talia zegoen, eta orain ez, eta orduan igadurarako eta askoz arrisku handiagoa dute, eta gero gertatzen dena da baita ere, hau dena, ze justu atzo harritu nintzen honen inguruan irakurtzen, esaten dute biologoek eta mendizale oso adituek, eta horrelakoek, eta geologoek, noski. Ikusten baduzu horrelako bat, zer gertatzen da? Zu urrengoa jungo dela eta egingo duela horrelako bat, eta horrelako bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta orduan asko egiten direla. Gaur egun mendiak eta ibilbideak markatzeko badaudela beste modu batzuk, bereziki oso ohikoak diren ibilbideetan, ez? GR-etan eta horrelakoetan horiek ja markatuta daude, eta orduan hor ez da beharrezkoa bidea markatzeko erabiltza, eta ekosistema aztoratzen dute guk uste baino gehiago. Eta orduan hemen Everesteko ekosistema ziur aztoratu dutela. Vale, eta orain ilargira goaz, ze ilargian pertsona bat lurperatuta dago. Ze? Bai. Eugene Schumacher. Hau Schumacher Levi bederatzi kometa ospetsuaren aurkitzailea izan zen, astrogeologian sortzailea izan zen, eta ilargira bidaiatu behar zuen lehen geologoa izan behar zuen. Baina, osasun arazoengatikan, berak ezin zuen bidaiatu ilargira, eta orduan berak entrenatu zuen Neil Armstrong eta gainontzeko astronautak. Eta 1987an autoistripu batean hil zen, eta orduan NASAko lankideek erabaki zuten bere omenez berak egin zituen aurrera pasuengatik eta aurkikuntzengatikan bere errautsak ilargira eramatea, eta bera da ilargian lurperatuta dagoen edo ilargian dagoen pertsona bakarra. Bere garaian bazegoen mitoa den edo Tom Cruisek ilargiaren zen bat hektarea erosi zituela. Esan ezakit zeini erosten zeizkion, ezakit zeinek saltzen dituen, baina ari naiz aipatzen igual hau esaten zela dola 20 urte, aurre ikusten zuela Tom Cruisek torkizunean kutsadurarengatik eta horrelako kontuengatik ilargian bizi beharko genuela eta suntsitzen ari ginela gure planeta, eta orduan erosi egin zituen ez dakit zenbat hektarea. Ez dakit zeinek saldu zizkion, ez dakit legaren aurrean ze balio duen erosketa horrek, baina hori esaten zen. Begiratu egingo dut, Eta ilargian dagoen pertsona horri pasaden asteburuan jendea joten da, ez? Jerrietara, lorea jartzera, pixkatu urruti, ez aukeran? Esan barra daukagu, Schumacherren kasuan, ilargian dagoela, bere errautsak daudela ilargian. Nabadur hori igual egin behar da. Gorpua lurperatu beharrean, errauts denak edo zatitxo bat deraman zituztela bertara, baina aloxe da bai. Bueno, topatu dute. Dennis Hope izeneko gizon batekin hasi izan daudena 1980an. Bera Nevadako bizilagun bat da, estatu batuarra, eta berak topatu zuen legean utxune bat, ez? Inglesez loophole deitzen dena, eta legearen utxune horren arabera, edo legea idatzita dagoen modura ulertzen da, pertsonek norbanakoek ilargian erosi dezaketela, lurzorua edo, herrialdek ezin dutela. Baina norbanakoek baietz, eta orduan bera hasi zen saltzen, ilargiko zatitxoak. Eta orduan Tom Cruisek erosi zuen, Nicole Kidmanek ere erosi zuen, John Travoltak ere bai, eta George W. Bushek ere erosi hemen zuen. Ara.
ezagutu ditugu, hainbat bitxikeria Eneko Iturberen eskutik, eta tiro, ze gauza paradoxikoak eta ze gauza xelebrak gertatzen diren munduarekin. Bai. Eta askotan dirua tartean dagoenean, are gehiago. Beti. Eneko Iturbe eta mendi, eskerrik asko. Bai, zuei. Guentzuleok bagoaz aurrera eta nora eta Mexikora segituan Iñaki Lasaeturarekin, ezagutuko dugulako gehiago, Dia de Muertos hilakoen egunaren inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante pero sabroso. Ay, de mi llorona. Egun hauetan, guk gau beltza ospatzen genuen bitartean, Mexikon ere aritu dira, ospatu eta ospatu, ze badakizue, Mexikoko folkloreko eta historiako egun oso garrantzitsuak direla, egun hauek, ez? Hilen eguna, santu guztien eguna, edo arimen egunekin nahasten dugu dena, baina beraiek badituzte, egun bakoitzean zertxo bait, eta adibidez, azaroaren 2, hau da, atzoko egunez, Dia de Muertos izenekoa ospatu zuten, eta Dia de Muertos eta Dia de Todos los Santos ez da berdina, baina, atzo hori ospatzen aritu ziren, eta guk pentsatu du, hau interesgarria da, ez? Hemen, Mexikak, mixtekak, texkoakoanak, zapotekak, tlakatekak, totonakak, eta, herrialdeko hainbat, biztanlek eta herrik egiten zituzten erritualak, bai aspalditik, ez? Hildat dauden familiako, kidentzako edo lagunentzako, eta ordan bihurtu da heriotza, paradoxikoa dirudien arren, bizitzaren simbolo, Mexikon behintzat, eta aritu dira ospatzen, eta jakin nahi genuke, nola ospatzen den, nola bizitzen den handik, ze ni Mexikon egona naiz, baina ez data hauetan, eta zer gertatzen da, guk gure lankideoi batek, bigarren kafeko familiako kide batek, Iñaki Lasaeturak, kontatu nahi digula zer moduz bizi izan duen, ze lehentxeago ere aipatu dugu, Iñaki Lasaetura badakizue, gure entzule fidelenek ezagutuko dute, gurekin izaten genuen, aurkezle modura, bigarren denboraldian okerrez banago, hementxe aritu zen, eta Mexikora joan da bizitzera, eta antxe dago, urte hasieran uste dute joan zela, eta antxe bizi da orain, eta bera kontatu digu, nola bizi izan duen herrialdea ezbarkatu festa eta ospakizuna. Kaixo, bigarren kafeako lagunok, Euskal Herria, Mexiko iria konexion. Egia zan ze poza zuekin berriro gotea, eta batzuek jada badakizuen bezala Mexikon bizi naiz urte hasieratik, eta oso egun bereziak izan ditugu pasaden astean, benetan bereziak. Ez bairi gabe, Mexikar askorentzat urteko egunik edernak izaten dira Dias de Muertosekoak, eta mengo lagun bate baino gehiago esan didan bezala, ze pozamaten digun Iñaki gure ohiturak ezagutzeko aukera izango dizula, logika orotik kanpo dagoen zerbait da hau, baina benetan oso ohitura garrantzitsua da guretzat. Eta lehenik eta behin, uste dut hori dela nabarmendu nahi dudan gauza. Oso garrantzitsua da Dia de Muertos Mexikarrentzat. Eta hiri guztiak bizi duen zerbait da. Ez gutxi batzu egiten duten zerbait, guztiek ospatzen dute Dia de Muertos. Azteko, hiria laranjaz tintatzen da.
hiri guztien topatuko dituzu dendak, etxea, azoka, kalea, laranja koloreko loreez. Lore horiek zenpasutxil deitzen dira, eta hildakoen egunaren loreak dira zehazki. Ea, koko pelikula ikusi baduzue, justu, lore horiek. Lore naranja horiek da, koko pelikulakoak. Eta garrantzi handia dute iruditerian. Eta koko aipatuta, film horretan oso ondo azaltzen dute guztiak, esan. Beraz, uste duzuena baino gehiago dakizue koko pelikula ikusi duzuenok. Adibidez, gogoratzen duzuen nola filman zubi bat dagoen hildakoen erreinutik gure errealitatera? Justu hori egun hauetan gertatu da. Zubi hori aste honeta aurreko astean gertatu da eta bidori iriki da. Baina nola iristen dira hildako horiek familien gana. Biziri gaudenok idatuta. Eta nola egiten da hori? Etxean aldare bat jartzen dugu eta aldare horri bide bat eraikitzen dugu aldare horrekin. Hau da, etxean gogoan ditu hildakoen argaztia jartzen ditugu aldare batean, eta hori guztia doktoretu egiten dugu. Bela jartzen ditugu, hildakoen eguneko hildako pertsonen irudiak, pan de muertos edo hildakoen ogia, dela egun horietan egiten den opil berezi bat, azukre jartzen da, gatza, tamalak, mezkala, tequila, ura, eta gero, hildako babitzak gogoko zuena. Hau da, Coca-Cola gogoko bazuen gure oso bak, Coca-Cola azgartzen du, edo ardoa, txampaina, edo zer gauza. Eta, aipatu ditudan gauza guztiek aldare baten jartzen dira. Gure kasuan, nire bikoteak eta biok aldare bat jarri dugu etxean, eta jarri genuen nire amaren argazkia, neskalagunaren oso baizebak, aitona monak, eta txakurra ere bai. Ze hori da beste gozat, maskotak ere aldarean jartzen dira. Eta tequila, mezkala, aipatu duan guztia. Baina bukatzeko garrantzitsua. Hildakoek aldarerako bidea topatu dezaten, zenpasutxil bide bat egin behar da. Etxeko atetik aldarera arte. Eta hau guztia egiten ez bada, belak baitugu pizten, hildakoen argazkiak jartzen ez baitugu, hildakoak ez dute topatuko bidea, eta galdu egingo dira. Gainera, eta honek asko harritu nago, hau da gehien harritu nago gauzetako bat, arau oso zehatzak daude. Adibidez, lehenengo egunean maskotak izten dira. Gero hurrengoan, heriotza traumatiko bat izan duten pertsonak. Ondoren, itota hil direnak, itota. Jende asko itoko da Mexikon, edo zakit. Hurrengo egunetan, bataiatu gabe dauden aurrak iristen dira. Eta azkenean, azaroren batean eta bian gainontzeko guztiak. Eta diotenez, horrek hartzen dira etxean, aldarearen ondoan, guri begira oten dira, eta pozik daude gu haietaz gogoratzen garelako, eta ondo ikusten gaituzarako. Baina, eta honekin jamaitzen hasiko naiz, hau ez da soilik etxean gertatzen den zerbait. Ez da bakarrikan aldararen parean, beloien argizpian egiten den zerbait. Mexikarrek harreman berezia dute eriotzarekin, eta Dia de Muertos a lo grande ospatzen dute. Osea, a lo grande. Kalea laranjaz dago zen bezala. Jendea mozorrotu egiten da, aurpegiak pintatzen du, kalean badago jende pila bat dirutruke zu pintatzeko prest, makillatzeko, desfileak egiten dira, eta adibidez, hildakoen eguna baino astebete lehenago, Jesu Kriston desfilea egin zuten pixkat, inauterietan eta ikusi duen olako konpartxakin eta horrela, olako zerbait, baina Katrina handi batzuekin, eta aparte, desfilez aparte, erreforma etorri den, Paseo de la Reforma deitzen den bezala, dalango etorbide nagusitako bat, Katrinaz beteta zegoen, hor telebistan teguizen dugun hildakoen irudi horiek, eta lehiaketak egiten zuten. Eta hildakoen egunean, are eta desfile handiago egiten zuten. Hau da, asteburu batean egiten da desfile bat, eta hurrengo asteburuan egiten da desfile ariketan handiagoa. Da dijoa, txapultepegetikan Zokalora. Nik aukera eduki nuen horietako baten egoteko, eta egia esan oso polita izan zen, eta banekota gisa edo anondoan akan emakume mexikar batek, arro botazun oiu bat desfilerdian, esto es México! Hau da México, zaten zuela. Eta dena parrezkasi ginen, baina nahiko esanguratxoa dela irutzen zait, eta orain bai, amaitzen joateko, behin Zokalo aipatuta, Zokalo da Mexiko hiriko plaza nagusia, garrantzitsuena,
oso handia da gainera, eta aste honetan izan da eskaintza erraldoi bat bihurtu da. Dena zegoen lore laranjaz beteta, Mexikoko bandera izugarri handi batekin ere bai, baino horretaz gain zeuden maketa erraldoiak, 6, 7, 8, 10 metrokoak, oso handiak, eta ez bakarrik oso handiak, oso politak. Eta plaza egonda aste osoan jendez beteta. Bai mexikarrak, bai atzerritarrak, umeak, nagusiak, edadetuak, denetari mundu guztia jutezan hori ikustera. Eta egia esan Bigaren kafea oso polita izan da aste hau. Pan de muerto pila bat jantut, ez dakit egunean bat edo bi jaten ditun. Aldarea jartzea nire lehenengo aldarea izan da, eta gauza oso polita izan da. Eta zer esan, nik urtaxeran galdu nuen ama, urte erdialdean, kainean. Eta espero dut ama Mexikon egon izan egun hauetan. Eta jakin badazpadare oskorriren abestia jarri nizkiola larun batean, bentsat Mexikon balima zegoen, bera ere etxean sentitu zedin nire gaur egungo etxean. Bezarkada bero bat, agur. Cariño de demostrarlo. Ederra, Iñaki Lasa eturak ekarri digun Dia de Muertos ospakizunaren, erradiografia, esango dugu. Zepolita, esan duenean, hango jendeak ilusioz bizi duela, Iñakik lehenengo aldiz. Hori bizitzea, hori oso polita da, ez? Norbait irakutsi nahi diozunen zure ohitura bat, zure tradizio bat, eta ikusteak nola pertsona batek lehenengo aldiz bizi duen hori. Askotan pentsatzen dut hori umeekin baita. Ze polita den ikustea mundua umeen begiradatik, ez? Ume bat lehenengo aldiz zinera eramaten duzunean ea zorpegi jartzen duen, edo ume bat lehenengo aldiz igeldoko suitzar mendian ibiltzen denean jartzen ditutzen aurpegiak, horiek oso polita dira. Behin nuen kasualitatea lagun mexikar bat ere orduan bizitan, beste pertsona dut, Monika, eta erakusten ari nintzaion igeldo, eta itxita zegoen, baina bazebilen mantenulanetan, zerbaitetan Errusiar mendiko, Suitzar mendiko arduraduna. Eta han ginen buelta bat ematen, zen aizu barkatu, hau, itxita dago ez da. Bai, baina nahi baduzue bueltat emango dizuet. Ara? Gero aitortu zian ezagutzen ninduela, kazetaritza girotik, eta, nahi izan zuen hola, ez da gito, oparitxo ura egin, eta, Suitzar mendian bio bakarrik, hantxe, buelta mantzigun, eta gogoan dut pertsona horren horpegia, berezi sentitu zen, itxita zegoen, atrakzio parke batean, jolas parke batean, eguraldi ederra egiten zuen, eta Donosti inguru guztia itxasoa ikusi zuenean hangoitik, eta berezi izan zen. Dia de Muertosekin jarraituta, kontatu dut nik lagun mexikar bat izan dudala bizitan, azken egunetan, Karli, eta noski, arketxetik kanpo igaro behar zuen Dia de Muertos, jakin bazekien, eta orduan ekarri zuen bere altaretxoa antolatzeko hainbat osagai maletan, duela 3 aste abiatu zuenetik bere bidaia, jakitun harrapatuko zuela nunbait munduan. Eta orduan nere etxeko vinilo zaharraren mueblearen gainean montatu zen alako bere altarea, bere zapitxo moduko bat, beste girnalda moduko batzuk paretetik zintzilika, oraindik etxean dauzkat jarrita, kandelatxo bat, eta antxe txupito batean tekila pixka jarri zuen, eta besti batzuk jarri zituen, eta han egon zen, bere hildakoi negarrez, eta behartzuela bere momentu hori hartunik pakean utzi nuen etxean, eta joan nintzen, eta antxe igaro zuen, eta gero norbaitekin konpartitu beharra zuen, eta guk aman komunean badugu, beste lagun bat, Aldo, inoiz, uste dut saio honetan hitz egin dudala, nire Mexikoko lagun honenaz, eta orduan arekin konpartitu zuen, hemen nago, gure lagun Inigoren etxean, Dia de Muertos igarotzen, eta begira, eta azkenan ez zuen egin, baina nik nahi zituen bere Aiton Amonen argazki batzuk inprimatu, eta lortu nion, badugu hemen laborategian, Instax impresoratxo bat, Instax kamaren antzera funtzionatzen duten horietakoa, baina kasu honetan zuk mugikorretik argazki bat jartzen diozu eta imprimatzen du. Oain, zango diazu ez dakizuela, hemen Instax impresora badaukagula. Nik ez nekien, iban hau guazenekien. Oiza plastikoa daukazuena. Barkatu inigo, lehenengo albistea da. Barkatu. Julen guio egingo dugu programa. Oso ondo. Julenek ere etzekien eta. Ni banekien. Julenek jakingo zuen eta are gehiago. Julen astean behin etortzen da. Zuk hemen
Darmazue, milaka ordu, eta ez dakizue zer dagoen ere. Amatxo maitia. Julen etortzen da azten 20 taldatzea. Egunon. Imaro González Gurrutxaga, egunon. Kaixo. Ostra, daukeken aje aukitzeko eta daukeken astelen aukitzeko nahiko freskoari eiz. Ni beti fresko. Hoxe, atzo ikusi bat zenuen topatu nuen galetik Imanol da aurpegik era erraz eraman. Bai, Bueno, gaur ere begiak ez ditu gutxi agorako, Ze ibilizara, Imanol, ze ibilizara. Nekauta bizinez ni. Ja. Lotxaga begalante inda hoi. Ba impresora eraman nion, ezagutzen ez duzuen impresora hori, Lotxaga beok, eta azkenan uste dut zituela inprematu argazkiak, baina antxe egontzen bere rituala egiten beraz, Dia de Muertos bada. Nik pasadu, nik igaro dut Mexikon Dia de Muertos, eta gia esan oso egun berezia eta oso egun celebrea da, eta oso beste toki batean kokatzen gaitu eriotzarekiko eta gure hildakoekiko harreman eta ospakizunean gure santu guztien egunak eta Mexikoko Dia de Muertosek ez daukate zerikusirik eta uste dut oso interesgarria dela eta Iñaki Lasak oso ondo azaldu duela, ez? Nola bizi izan duen eta zer suposatzen duen bertan, baina bertan bizitzekoa nik gogoan dut Koyoakanen harrapatu ninduela eta justu Frida Kahlo eta Diego Riveraren museo hartatik atera berritan, iluntzen ari zuen eta ikaragarrizko festa da, eta kolore eta usain ez dakit topaketa oso indartsua, eta beraiek, negarre egin diezaiekete euren hildakoi, baina ospatu eta festa giroan egiten dute bereziki, eta esan, esperientzia oso interesgarria bertan bizi daitekena. Hau esan da, aurrera egin barko dugu, eta gure proposamenen munduan murgildu barko dugu, ez da? Zer diozue? Bai, noski. Kantu bat hau aurrera eramateko, ezinbesteko kantua, eta dagoeneko gure entzulek ondo ezagutzen dutena. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool from stopping when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Imanol González Gurrutxaga, gurera etorri zarela eta fresko zaudela baliatuta, konta igutu zeinen zure proposamena? Bida, gaur kontan gomendatu behar dizuet, edo gomendatu baino gehiago, ze gomendia pixkat entzuleok etxoin barko dezute ikusi alizateko, da nahi nun gehiago pelikula honin buruz hitzein. Gaur kontan hitzein behar dizuet, Gaua pelikulai buruz, ostiralen bertan ikusi nun beldurrezko astean, Donostiko beldurrezko astean, eta esango nuke pare bat proiekzio dituzela, eta jaialdiak esango nuke 4 arte irauten dula, baina edo 6 arte, baina pelikula ezingo da ikusi bintzet Donostiko proiekzioetan. Da pelikula nahiko esperokoa, ez? Paul Urquijon 3. pelikula, euskerazko mitologian murgildutako beste pelikula bat, Paulen beste pelikula bat, eta estrenatu zen, edo aurre estreinaldi hau burutu zen lehenengo Sitgesen, Kataluniako beldurrezko jaialdi hontan, eta asteburu hontan estrenatu da baita, edo aurre estreinaldi hau burutu da, Donostiko jaialdi hontan, bai kursalen eta bai Antzokizarren. Eta nik kursalea junitzen ostiralen, eta jendez beteta egontzan. Eta nahi egi izan pertsonalki asko gustu ez deten pelikula bat izan da. Nik bere 3 pelikulak ikusi ditut ja, honekin kontatuta. Eta esango nuke, eta orokorren, irakurtzen eta entzuten nahi naizen kritika orokorren arten, esango nuke, eta denok partekatzen dugun gauza bat da, ikusten dugula Paul Urquijo heldugo bat, edo behintzat gauzak garbigo dauzkanak. Egia da pelikula hau, igual, bere esentzian errezagoa dala, edo sencillogoa dala, 3 pelikulen arten alderaketa bat ingo bagenu,
iratin sekuentzia asko daude, lokalizazio asko daude, pertsonaia asko daude, egoera asko gertatzen dira pelikula honetan, igual ez daude hainbeste, baino nabaritzen da gutxi horiek ondo daudela landuta eta ez dakit beste leku batetik landu ditula gauza guzti hauek. Garbi dago eta guain arte baita asko ikusi da, Paulek dena ondo kudeatzen ditula, ondo kudeatzen dula eta gauzak oso garbi eukitzen ditula grabaketa jun baino lehenau. Eta zentzurtan ez dut uste aldaketa nabarmenik gertatu danik, masaia de esperientzia gehiago lortu dula. Baino, bai, iruditu zait, pelikula nahiko heldugoa izan dela, beste poso batekin, gidoi aldetik baita dena beste denbora bat eukidula garatzeko, igual iratin bai eman ziten sensazioa azkeneko bukaera hori zegoela pixkat, edo aurrekontu aurrekontu gutxi zeukatelako, edo besteik gabe denbora nahikoa ez zutelako euki dena ondo grabatzeko, pixkat ez zeola guztiz ondo garatuta, eta igual gidoien sekuentzia batzuk borratu garra izan zitula. Kasu honetan iruditzen zait, gaua pelikulan iruditzen zait dena oso ondo landuta daola, bere arko guztiak ondo daudela garatuta, eta bai, zentzurtan nahiko sendogo eta betego nabaritu dut. Hortxe proposamena, momentuz ikusteko itxaron egin beharko dena, zinemetako estreno data oraindik ustut ez daukagula, edo akaso bai, zazabotako diogo segituan, baina batzuk badagoeneko ikusgai izan duzuena, Paul Urquijoren azken pelikula gaua eta, bueno, batira, errementari eta iratiren ostean, hortxe iritsi da. Eta hemen nik ez du topatzen momentuz gaua filmaren estreno data. Azaroak 14 jartzen du hemen YouTubeen. Estrenatzen da. Azaroak 14 zinetan egia da. Bueno, baina bi aste barru izango duzu entzuleok ikusgai. Bertan, Junen Ogeira, Selena Irureta, Ane Gabarain, Iñaki Irastorza, bueno, hainbat eta hainbat euskal aktore, Paul Urquijoren azkenekoan. Tira, nik dokumental bat proposatuko dizuet, eta oso beste giro batetik esango nuke, aurreko batean proposatu nizuen esaterako estatu kolpe baterako soinu banda, 2 ordutik gora irauten duen dokumental mardula, politikoa, historikoa, kulturala, jazz musikaren historiarekin ere lotura ikaragarria zuena, eta bar, orain honetan esango nuke, harinagoa den bat ekarri dizu dela. Mi stai chiamando perché hai visto un quadro? Questa maravilla. El Sleeper es la leyenda, el sueño de todos los anticuarios. Bueno, akaso entzuleak oroituko du Goiurik kuadronen historia nolabait dokumental, hau abiarazten duen kuadroaren historia kontatu zuela. The Sleeper izena du pelikulak, The Sleeper, el Caravaggio perdido, Caravaggio galdua. The Sleeper kontzeptua bera ere akaso azaldu egin behar da. Arte kolekzionisten eta arte erosleen artean, Sleeperra da hor egon den, baina inork hor zegoela jabetu ezten lan bat, nolabait esateko. Kuadro hori, Caravaggio bat zenik ez zuen imaginatzen, bere etxeko salan Caravaggio hori zintzilikatuta zuen familiak, eta batean norbait, mudantza bate tarteko edo, konturatu da, kuadro horrek enkante batean eskatu nahi zituzten 1.500 euroak, baino askoz gehiago balio zezakeela. Milioika eta milioika euro pentsa, kuadronen kasuan, 20 milioi euroko eskaintza egin zuen pertsona batek Monakotik, WhatsAppeko argazki batean kuadroa ikusita soilik. Hemen sortzen da ikaragarrizko FOMOaren festa. Sleeperrekin ikaragarrizko borroka dago, badelako oso noizbienka agertzen den zerbait, eta hor badaude martxante deitzen diete, ez da egit oso ondo nola itzuliteken hau, baina horrelako agerpenekin eta lanean aritzen diren pertsonak, ez? Eta kuadroak edo artelanak bereganatzen dabiltzanak. Eta artearen historiako pieza garrantzitsuenak ez dira urtero salgai izaten, agertzen dira tarteka horrelako altxorrak, baina hau goi mailako altxor bat da, Caravaggio bat da, eta batean denak aztoratuta dabiltza. Eta oso interesgarria da nola dokumentalean hori kontatzen duten, ez? Nola den lasterketa hori, nola den borroka hori, kuadro hori bereganatzeko. Eta nola kontatzen duten hortan ari diren martxante delako hauek, horrelako agerpen bat 100 urtetik behin gertatzen dela. Eta beraiei egokitu zaien agerpena Caravaggioren lan hau dela, eta ez dutela berri horrelakorik biziko. Euren aukera joan dela.
beste pertsona batek lortu duelako. Spoiler arriskurik gabeko dokumental bat da, kuadroa agertu egiten da, kuadroa aztertu egiten dute, mundu mailako adituak biltzen dira Madrilen bapatean hori aztertzeko, eta ondorioztatzen dute baietz, Caravaggio bat dela, naiz eta akats batzuk dituen bere historian zehar, restaurazio txiki batzuk egin dizkieten, batzuk maila gehiagokoak, batzuk txukunago eginda daudenak, eta beste batzuk ezain txukun daudenak. Momentu batzutan pinturari galdu egin du eta hori konpondu egin dute, eta baina kuadroaren gehiengoa ondo kontserbatu da eta beraz ikaragarrezko balioa dauka. Bueno, gaur egun, kuadro hau El Prado Museoan dago ikusgai, bere erosleak utzia duelako, duaintzan utzi du, 2027 bitarte behintzat egongo da Pradon ikusgai, hortik aurrera zer gertatuko den ez dakigu, baina ikaragarrizko ez dakit ezagutzen ez dugun eta guretzat erabate ez ezaguna den historia bat, barne negoziazio kudeak eta agentziak horre Sorena izeneko nolabait artean adituak diren enkantetxe bat dago tartean. Mundu ez ezagun bat, gure eguneroko bizitza prekarioen bestaldean dagoena, milioika eta milioika dolar eta milioika euro mugitzen dituena, baina dokumentalak oso ondo kontatzen duena, eta estetikoki oso ederra den dokumental bat da, azkenan arte galerietan, arte museoetan eta bestelakoetan murgiltzen delako, eta faktura tekniko oso ederrarekin eta ritmo narratibo oso azkarrarekin, ordu eta 10 minututan kontatzen dizu filminen dago ikusgai, esango dut Longoriaren izena. Ez, Álvaro Longoriak zuzendutako dokumentala da, Eba Longoriarik ez da gertzen hemen, baina filminen duzu ikusgai, esan da bezala orduta 10 eta oso lan polita, gustora ikustekoa, eta pixka bat jartzen zaituena, beraien lasterketa horretan, kuadroa lortzeko lasterketa horretan, empatizatu aratzen zaituena, eta baita familiarekin berarekin, zer gertatzen da kuadro honekin, eta hori guztia, kontatzen du dokumental honek. The Sleeper, El Caravaggio Perdido, filminen ikusgai dagoena. Hauxe da nere proposamena, eta Julen eta Goiuriren proposamenak entzuteko geratzen daizkigu oraindik. Julen, bota Goiuri dauzkazu 11 minutu. Ez, bota zuk zurea. Ninbuz motxan egingo dute. Ze, ez dizazu utzi, zurea komentatzen, zuk gomendatu nahi zenuelako. Noski. Venga, bota, guazen Florentziara. Hori da, guazen Florentziara, Netflixen dagoen telesail bat, 4 kapituloko telesail bat, horrela arratsalde batean, rirrau batean ikusteko horietakoa, Florentziako monstrua, edo Netflixen espainolez ikusi dunik, eta Monstruo de Florencia. Testu inguru pixka bat jartze aldera, benetan gertatutako zerbaitean oinarrituta dagoen telesail bada, 1978 eta 1985 urteen artean, Italian, Florentzia inguruan izandako hilketa batzuk, dira abia puntu, eta nolabait ere hilketa horien inguruan dagoen ikerketa poliziala. Eta badira susmagarri batzuk, eta nolabait ere lehendabiziko kapituloa testu inguru guztia jartzen dizu, eta ondokoak zentratzen dira nolabait ere balizko susmagarri horietan, susmagarri horietan kontua da, bikote gazteak dira, hiltzen dituztenak, pertsona batek, bikote gazteak, herrietatik bere autoetan mendialdera joan, eta antxe, jolasean ari direnean, hiltzen dituzte, tirokatu, labankadak egimaten dizkiete, eta gero, hiltzaileak trofeo modura edo, emakumezkoen zenitalak, esango dugu, moztu eta antxe trofeo modura uzten ditu. Bastante gauza zateko desagradable. Desatxeina, bai. Baina, horren bueltan sortzen da, eta niri lehen ere ikusi nuen, ez da replay ikusita dukazue? Ez. Telesaila? Ez. Estetikoki gustatzen zaizkit, duela markada batzuk Italian kokatzen diren telesailoiek, estetika, irudiak, Italia badakigu ez dela bereziki horrela Italiako leku batzu behintzat, oso ondo zaindutako lekuak beti izan du, ez dakit zabar puntua, edo eta niri estetikoki eta gustatzen zaizkit horrelako seriak, eta gero, ez dut ezer gehiago aurreratuko, zen horbaitek benetan zer gertatu zen, benetako kontakizun hori baldin badaki, telesaila ikusi dezala, ze hor badaude, amaieran iritzi ezberdinak irakurri ditut, eta hori, errez ikusten den telesail bada, esan duguna, lau kapitulo direla uste dut,
Eta norbaiti Toskanan gertatutako hori ezagun egiten baldin bazaio, hori berritzeko edo horren inguruan ikusteko telesail bat. The same weapon used by our killer from 74 onwards was used to kill before. We've got one single witness. We know there's one person. Eta azken proposamen entzungo dugu, Goiuri zurea. Bueno, hilketak aipatu baditu Julenek, abokatuak beharko ditugu, eta nik abokatuei buruzko telesail bat eskainiko dizuet oraindik estreinatu ez dena. All's Fair estreinatzear dago, bihar estreinatuko da, okerrez banago, eta ikusiko dugu Huluk estreinatuko du, baina bueno, Hulu hemen guk Euskal Herrian Disney Plusen bitartez ikusten dugu, beraz, Disney Plusen egongo da ikusgai. Eta zer kontatzen digu telesail honek? Bueno, badago abokatu lantalde bat, bufete bat. Abokatu guztiak emakumeak dira, guztiak, lantalde horretan denak dira emakumeak, eta dibortzioetan espezializatzen dira. Orduntzea da kontua, lehenengo atalean, bueno, badakigu hasiko dela, bufetearen 10. urte hurrenean. 10 urte ari dira ospatzen, eta bueno, gauzatxoak gertatuko dira. Zergatik gomendatu nahi nizuena, estrenatzer dagoelako, eta agian, aipatutako besteak ikusita dituzuelako dagoeneko, eta horrela, adi egon zaitezkete. Ryan Murphyk zuzendu du. Ryan Murphyk American Horror Story, American Crime Story, eta horrelako telesaiak egin ditu, eta orain badator All Fairsekin. Zergatik ikusi nahi dut nik bereziki, zizuet gezurrik esango, Ryan Murphy gustatzen zait, bai, baina bestetik, zein da protagonista nagusia? Kim Kardashian. Bai. Duela urte batzuk, Kim Kardashianek esan zuen, bere aktore lanetan murgildu nahi zuela, bera berez ez da aktorea, baina, bueno, horretan aritu nahi zuela, eta ikusi dugu papertxo txiki batzuk egiten, eta orain, badauka hemen bere pertsonaia potenteago bat, baina ez da Kim Kardashian bakarrik agertzen, Glenn Close, sekulako aktoretzarra, Naomi Watts, Niecy Nash, Sarah Paulson, Teyana Taylor eta Matthew Noska dira protagonistak, eta antza denez, oso ondo aritu dira grabaketetan, oso ondo moldatu dira, eta itxura oso ona du. Hemen badago feminismotik, baino badago dramatik, eta egongo da misteriotik pixka bat, baita ere Ryan Murphyk egiten duen guztian bezala, esan bezala oraindik ez dago estreinatuta, baina bai trailerra ikusteko aukera izan dugula. Nabari da trailerran badagoela bi abokaturen artean ez dakit gorrotoa den, baino haserre bat egonda eta badirudi, baina bueno, badator telesail hau All's Fair izana duena, irudi aldetik ere nik uste dut garrantzi asko eman diotela jantziteriari, ez dakit noraritu den zein den arduraduna, begiratuko dut, baina garrantzi handia eman diotela jantziteriari, eta itxuraz behintzat, kolore aldetik eta dizdira aldetik, ez dakit, ni liuratu nahu. Eta egia da, zizot gezurrik esango, Kim Kardashian aktore lanetan ikusteak, iruditzen zaitera kargarria, eta alboan balin baditu, inbeste gustatzen zaizkidan, Sarah Paulson eta Niecy Nash edo Glenn Close bezalako aktoreak, are gehiago. Beraz, hauxe gomendioa. Esan bezala, Hulurena da, topatzen baduzu Hulu izango da, Hulu Disney Plusek erosi zuen okerrez banago, eta hortxe topa dezakegu. Nothing more than next Halloween's costume, where I will be dressing as a horror lawyer. Give it a whirl. Hortxe Goiuriren gomendioa, beraz, batzuk zineman ikusi beharko dituzue, besteak plataforma ezberdinetan, baina mentxe gaurko gure gomendioak, eta poliki gure agurtzen hasiko atzeizue, azken ordukoari leku egiteko eguerdiko 12etan, baina hori guztia kantu baten laguntzaz egingo dugu, eta kanturren laguntzaz nolabait, joango gara gaur ere agurtzen. Asteazkenean gurean izango ditugu, Ariako lagunak, eta uste dut, nik aipatu nizuela, apostu egingo nuela ze bi kantu joko zituzten, bakarra asmatu duela. Aria taldearen aizearen kontra aurrera begira lanetik, egingo ditugu azken 30 minutu hauek, Julen Goikoetxe Arbegozo, plazer bat izan da, eta datorren astera arte. Datorren aste arte. Ez zaila da aste arte, bai. Imano González Gurutxaga, ez da ginoiz arte datozen honetan entzongo zaitu hemendik.
Epa, mikroa. Epa, agur. Aio, Goiuri Zizarandia, bihar arte. Agur. Entzuleo gupagoaz, oraindik baten hemen sandwicha bukatzeko dauka, eta sandwicharen mundu eguna bigarren kafean ospatu duguna, eta tira, sandwichak geratzen zaionak jango du urrengo minutuetan. Bagoaz, kantonekin aizearen kontra, segituan informazioaren txanda hemen Naiz Irratian. Gozezaren bakoitzean txokoro. Keep calm and bigarren kafea.